Hamargarren ipuina. Lehoia, basurdea, zezena eta aztoa. Aurkitzen zen lehoi jauna sarraz gainetik gaixoa. Argala eta gintegabea. Aurreratu zitzaion basurdea. Eta diotxa zerrez eta gaitz naiz. Adizkeda, ez zaita aztu nola beti zure iesi ibili hoi nintzen gaztea zinenean. Ez dutasun gogorretan ipinin induzunez gutxitan. Eta gogoan daukan nolako zauriak egin zenidan. Eta oinak arinagoak ez izan banitu, aldapetan zure zabelean egosi izango nintzen. Hau esan da, ekin zio hortz gogorrekin lehoia argalari eta laga zuen mankatuagoa. Heldu zitzaion gorago zezena, eta honek ere egin zizkion epai edo zauri handiak beradarrekin. Agertu da asto bat eta jo zuen atzeko oinekin bekokian, eta egotzi zuen lurrera. Euritu eta hil ezinik odola alde guztietatik zeriola, lehoia dio negarrez. Enez hori gabea, nire indar eta osasunaren jabe nintzenean urte gutxiago nituenean. Abere lau oineko guztiak begiratzen zidaten lotxa eta beldurrez. Nire aurrean egon ohi ziren buruz bera ikaraz. Nora usatu nire egira begiratxera, nire izenak sartzen zuen izua basoe guztietan, nire eskua zegoela txit sarri harrapatu eta inaiztea. Izanik, ni bihotz beguneko eta erruki horra lagatzen nien bakean orain banatu nautei. Ez zuen inor hiltzen eta nire gogoz gaitz iritsi, eta bai bakarrik behar nuena, gozea kendu eta bizi izateko.